Kaixo, ongi etorria, hemen lurra dugu. Eta ikusten duzun bezala, esfera bat da. Esfera honek ditu bi polo. Iparraldean bat, eta hegoaldean beste bat. Eta elkartzen baditut, ardaz bat sortzen da, zuzen bat. Eta lurrak birak emate ditu ardaz horren baitan. Bi poloak elkartu daitezke baita ere lurraren azaletik. Horiei meridianoa deitzen diegu. Eta zer dira? Bi poloetatik pasatzen diren zirkunferentzia maksimoak. Goitik bera datoztenak. Eta bestetik ditugu paraleloak. Hau badi bada ekuatorea ikusten duzun bezala, daude paraleloak iparraldean, paraleloak hegoaldean. Zer gertatzen da paraleloekin? Ekuatoretik zenbat eta urrutiago izan, orduan eta zirkunferentziaren luzera txikiagoa dela. Hemen, buelta bat ematea, erresagoa da, bitartean hemen, luzeagoa da, ez da ikusten duzun bezala. Eta hemen bali gaude ekuatoretik gertago, luzeagoa bihurtzen da. Lurreko puntu bat kokatzeko grafikoetan bezala behar dugu isa eta i. Behar dugu abzisa eta behar dugu ordenatua. Orduan, ordenatuarentzat nahiko erresa izan daiteke. Zergatik, guk hartzen badugu erreferentzi bezala ekuatorea, esan dezakegu ekuatoretik ze distantzia dagoen. Adibidez, itsasontzi hau, ekuatoretik ze distantzia dago. Hori izango litzateke gure latitudea. Iparraldea edo hegoaldea. Adibidez, hemendikonea baldin badaude 30 gradu, gu badakigu ekuatoretik distantzi batera gaudela. Ekuatoretik ze distantzia dagoen jakitea, hau da, latitudea jakitea, ez da nahikoa, ze latitude berdinan hau denak daude. Ikutzen dut punto guztiak. Bigarren datua falta zaigu, jakin behar dugu ze meridiano pasatzen den itsasontzi ontatik. Hortarako ez da evidentea ekuatorean bezala, ze hemen ikusten da zero hau dela, zerotik distantzia. Hemen zero nun dago, hau da zero, hau da zero. Hau da zero. Erabaki zen zero izatea Londresetik, Frantzitik, Espainetik pasatzen den bat. Hemendik gora. Orduan, meridiano horrekin konparatu behar dugu. Egon gaitezke meridiano honen mendebaldean edo ekialdean. Orain, guri esaten badi digute 180 grado ekialdera, orain bai joan gaitezkela. Hau baldin bada zero, 180 grado jaten gaurrean, eta iritsia. Orduan izango litzateke adibidez 180 grado ekialdea edo mendebaldea berdin da 180 bueltardia delako, eta ekuatoretik 30 gradu iparrea. Hori, esaten den bezala, dira longitudeak eta latitudeak. Meridianoekin ere gogoratu behar dugu itsasontzi honen gainean eguzkia baldin badago, berriro egoteko gainean egon behar duela buelta osoa. Orduan, 360 grado ematen ditula, 24 ordutan. Horrek zesan nahi du, zatiketa bat egiten badugu, 360 gradu, zati, 24 ordu, ateatzen zaizkigula, 15 gradu. 15 graduek zer esan nahi dute? 15 gradu mugitzen baldin bagera, ordu berri batean sartzen gerala. Ordu eremuak dira. 30 gradu mugitzen bagera, 2 orduko diferentzia izango da. Nola? Ni baldin banago adibidez hemen, ikusten duzun bezala Indiaren hegoaldean, eta joaten banaiz mendebaldea 30 gradu, egin beharko dut 2 ordu kendu. Eta joaten banaiz ekialdea 2 ordu batu. Eskema hau edukitzea ondo etorri daiteke. Meridianoak, bi poloak elkartzen dituzten zirkunferentziak dira, eta horrekin longitudeak dakizkigu mendebaldea edo ekialdea, eta paraleloak horrekin latitudea, iparraldea edo hegoaldea. Bilbo, Iruña eta Venezia. Behaien koordinatu geografikoak aztertuko ditugu. Bilbo, 43 gradu, 15,8 minutu iparraldea. Zesan nahi du horrek? Iparraldea, hegoaldea, horiek latitudeak dira. Honek esan nahi du orduan, ekuatoretik Bilbora daudela 43 graduko arkoa. Eta hemen, 2 gradu, 45,4 minutu mendebaldea. Hori longitudea da.
Horrek esan nahi du, 0 meridianotik ezkerretara gaudela, mendebaldea delako, eta arkoa 2 gradukoa. Iruña, berdin, iparraldean dago, hor jartzen duelako, 42 gradu eta 41 minutu. Horrek esan nahi du, hori dela, bere latitudea, hauek latitudeak dira orduan. Eta hauek longitudea, mendebaldean, baita ere, joan beharko genuke, aruntz. Baina gutxiago ikusten duzu bezala, hemen 2 gradu daude, eta hemen gradu bat. Eta Veneziak izan gertatzen da. 45 gradutara dagoela, iparraldea baita ere, eta ekialdera 12 gradu. Horrek esan nahi du, Venezia hor dagoela. Beraz, galdetzen badigute, zein da hirutan mendebaldean dagoena? Mendebaldena denetan, Bilbo da. Ikusten duzu bezala, 2 gradu mendebaldea. Hau gutxiago eta hau ekialdera. Hiruetan, zein da iparretik gertuena dagoena? Gradu gehiene dituena, Venezia. Izango litzateke. Iparraldeena dagoena eta hegoaldeena dagoena, Iruña. Bilbo erdialdean geldituko litzateke. Orduan, korreatu geografikoekin kokatu daitezke eta konparaketak egin daitezke. Gogoratu bukatzeko gauza bat. Hau izango litzateke isa bezala, esaten bat dizute hemendik horrean, longitudeak zuen pentsatu isan. Eta latitudea ze izango litzateke iardatza. Iparraldea edo hegoaldea. Eta nik uste dut honekin kokatu zaitezkela eta ariketak egiteko moduan egon gaitezkela. Beste bat arte, agur?